Euskal Herrian gaur egun pairatzen ari den egoera lazgarria da. Nazionalki eta sozialki zapaldua gauden bitartean, honen aurrean borrokatzeko tresnen bitartekaririk gabe aurkitzen da Euskal Herri langilea. Izan ere, borrokaren autua egiten duen pertsonarok, isuna, jipoiak eta txiloketak besterik ez ditu jasoko Espainiar eta Frantziar estatuen partetik. Beraien eskuetan dagoen makinaria errepresio guztia erabiltzen baitute, euren hegemonia eta botere guneak zalantza jarriko dituen edozain antolakuntza iraultzailearen kontra jotzeko. Bitartean, Euskal Herrian jasotzen diren kolpe errepresioei aurre egiteko tresna eraginkorren gabezia dago. Izan ere, ohikoa da izaera lokaleko mugimenduak edo eta denbora mugatu bateko plataformak martxan jartzea kasu errepresioen aurrean. Gauzak horrela, ez dira aspiratze egoerari aurre egin eta eraginkorrak izango dinen erantzunak burutzeko aurrepausoak ematea. Beharrezkoa da, errepresioari maila nazionalean aurre egiteko tresnak sortzea. Beharrezkoa da, egunerokotasunean errepresioa aztertu eta sozializatuko duten dinamikak martxan jartzea. Beharrezkoa da, errepresioa gainditza aldera, epe luzerako perspektibarekin eta estrategia integral batekin jardungo duen proiektu berri baten sorrera. Bide horretan, nahitaezkoa da, momentuko kolpe errepresioak erantzutea zaratago, errepresioa egunero pairatzen dutenen alde borrokatzea. Hau da, euskal preso, ieslari eta errefuxiatuen alde borrokatzea. Azken hauek, Euskal Herriaren askatasunaren alde, beraien konpromiso eta prestutasunarengatik baituak izan baitira. Baina euren askatasunarengatik borrokatzeaz gain, Euskal Herri langilearen askatasunarengatik borrokatu beharra dugu. Izan ere, borroka ez da amaitzen preso, errefuxiatu eta ieslarien askatasunarekin. Zapalkuntza jarraitzen duen bitartean, Euskal Herriak nazionalki eta sozialki aspiratuta jarraitzen duen bitartean, borrokak aurrera jarraituko du. Horrengatik, guk amnistia aldarrikatzen dugu. Preso, errefuxiatu eta ieslarien askatasunaz gain, hauek borrokara eramandako arrazoien gaindipena. Euskal Herri langileak pairatzen duen zapalkuntzaren gaindipena suposatzen duelako. Izan ere, Euskal Herri langilea jasaten duen errepresioa gainditzeko bidean, beharrezkoa da honen aurrean erantzun eraginkorrak emateko tresnak sortuko dituen eta proiektu integral baten baitan kokatuta dagoen antolakunde bat. Helburu hauenpean, lehenengo urratsak emanak hasia gara. Gaurko pentsaurrekoa honen adierazle nagusi delarik. Gaur, jardun koordinadoraren barnean sortu berri den Aske antolakundea aurkeztea gatoz. Aske, errepresioaren aurka antolatu eta amnistiaren alde jardungo duen antolakunde independentista eta sozialista da. Zentzu horretan, dei egiten diogu Euskal Herriko langile orori, errepresioaren aurrean jardungo duen antolakunde berri honetan antolatzea, eta era berean, dei egiten dugu jardun koordinadora Euskal Herri langilearen alternatiba, Euskal Herriko askatasuna erdiesteko baldintzak sortuko dituen alternatibaren gorpuztean parte hartzera. Bidea ez da erraza izango, baina guk argi daukagu helburua merezi duela, eta argi horrenpean gure eskuetan dagoen guztia emango dugu Euskal Herriak independentzia eta sozialismoa lortu arte. Euskal Herriak amnistia.